ikusten dugu eskualde honetan, eta beste eskualde batzutan ere, ez da bakarrik eskualde honetan, ez dagoela inungo planik, ez? Eta zergatik esaten dugun hau, guretzako plan batek eukin beharko zauen, bai diagnostiko bat, gaur egungo realitatea zein dan, gero nora gure dugun, heldu ze eskualde mota gure dugun, hemetik 20 urtetara, eta horre baldintzatzen dau, ze moduko gizarte ereduan edugune eskualderako. Eta gero bebai, gureko gendun jakin, zer ekoiztu gure dugun, norentzat, eta, por supuesto, sindikatu bat izan da, ze baldintzatan bebai. Eta ikusten dugu gaur egun, ikusike bebai, ze eskumendeki esan, bai udaletziek edo bai mankomunidadiek, zer egiten da, enplegu planak egiten die, baina horrek ez da, gure ustez ez da guzitako bez balixo, ze batzutan gainera kontraproduzenti izaten da. Lanpostu estrukturalak ordezkatzen dira beste lanpostu batzuekaz, eta askotan normalien enplegu horietan prekarioak izaten die. Eta gero mankomunidadi bebai badauko beste ente batez, dela el polo de competitividad, baina hor argi ikusten dugu. Ja bere izenburuek esaten dago, lehiakortasuna priorizatzen da hor, baina lan baldintzak ez die inun agertzen. Eta hor, enpresei emoten jake garrantzia, enpresak zer behar duten, baina langileak horrez kaude. Praktikan ez dabe gugaz kontetan, eta adibide bat ipintiarren. Ez bakarrik gizarte ereduan edo plan industrialerako lantzerako momentuen ez da bakarrikan hartu behar. Enplegua hirigintzak bebadeko zer esana. Eta, segun zelan kalifiketatu duzun zure terrenuek edo segun zer guruzun zure eskualderako, hirigintzan be eskumena deki udaletzik eta hor badau zer esana. Guk hartzen dugu parte aholkularitza batzorde batzuetan, bai Durangoko udaletzien, Abaiñoko udaletzien, Ermuko udaletzien, baina batzorde horrek ez deko inungo, hor erabakitzen dena, edo hor guk esaten duguna, sindikatuk edo eragile desberdinek hor esaten duguna, ez da vinkulantea. Entzunek joskue, baina batzar horrek egiten die batzutan protokolo hutsa dalako. Guk parte hartzen dugu olako batzartan, informazio okiteko eta gure dugulako baldintzatu hartzen diene erabakisek, baina ikusten dugu ez dekela kontuten gure iritzizen. Hori igual huts bat da, ez? Bai, protokoluen dau plan generala barrizterako orduen aholkularitza batzorde hori egon behar dela eta nagile sexualeak hor egon behar garela, baina hor erabakitzen dena, batzorde horretan erabakitzen dena ez da vinkulantea. Bai, entzun baina esan guruzune gukengo gure dugune. Guri balixo dozku horrek eta Abaiñon pasabiako nondala pare bat urte, ez? Abaiñoko udal gobernu gero esaben rekalifikazio batein terreno batzuetan ad hoc enpresa batentzat eta antolatu ginen eta behintzat saiatu ginen herri zen iritzi desberdinek egoti eta hori gelditu zen momentu baten, baina... Baina ez dara Guk badeko plangintza orokor bat, bakizu aurten elako kongresue izen da, kongresu hortan, kongresu hortan ponentzia onartu zen, eta ponentzia horretan adibidez sakontzen dugu bai eredu ekonomikoan edo industrialian, bai. Eta ponentzia hori lantzerako orduen, bai engenduzan ikastaro, bai estrukturako jentiaz eta delegatuta eta militantiekaz, eta horretan gure dugu sakondu. Oin gaur egun bebai dekogu este plangintza, helburu batzu dekogu eredu energetiko sektorean, eta dekogu marka dugu ja helburu batzuk, estrukturakoak izan dugu ja formakuntza, eta oin planifikauen behar dugu zelan aile gau delegatuen gana. Politika hauek guk ez dugu aurrera eraman biher, plan industrialak guk ez dugu guk egiten sindikatuak parte izan beharko ginen
plan hauetan, baina guk ez dugu aurrera erundier, baina guk bai gure dugu baldintzatu hartzen diren erabakizek. Orduen, ni bai izango naben kuadro formatuak deko guzela, ze horretan gure dugu sakondu. Gu sindikatu bat gara eta normalien gehien bat negoziazio kolektiboan egoten gara, bai sektore desberdinetan edo enpresa desberdinetan, baina bai gure dugu baldintzatu hartzen diren erabakizek, bai etxebizitzan, bai politika industrialean, eta lane 3 federazioetan gauz banan dute, baina gero relazioa dau federazio horren artien, ez? Industriak adibidez gero eta azpikontratal izaudeko eta hori eroten dugu beste federazio batetik, eta gure proposamenak eta gauzatzuek egiten duz guztako jakun eragine gerotan dizaue izeti, baina, Baina bar eraginek ez da zuen esku bakarrik. Hori da. Baina sakontzen dugu bai gure kuadroekin eta bai gure militantiekin bai. Ez dau pertsona espezifiko bat hau lantzeko, nik uste danoi toketan jakule ez, esan dututen moduen 3 federazioetan gauz banan dute, bat da gizalan, zerbitzu publikoak hor badauko zer esan, enplegu planak instituzioetan izeten die, sektore publikoan izeten die, hor lantzen dugu, baina gero bebai sektore publikoan badauz azpikontratak, hori zerbitzuak federazioatik eruten dugu eta proposameneak egiten dugu, adibidez parlamentuen presentatu izen genuen ILP bat, atzera bota oskuen eta gero udaletxe jungara mozio bitartez hori bardine planteatzen, parlamentuan planteago genuen bardine planteatzen, udaletxe guztizetan, orduan dano gauz horretan, industrian bebai, badabiz, danon gauza bat, ez da pertsona batena bakarrik, eta hausnarketak gero, nahiz eta 3 federazio egon, gero hausnarketak anon komunak izaten die. Bai, esan da, eskerrik asko. Zeuei.